Abian jartzen den ibilbide honetan, euskal hezkuntza sistemak behar duen estrategia partekatu baterako oinarriak finkatzea, oinarrizko akordioen definizio partekatua lortzea planteatzen dira helburu nagusi gisa. Nik uste dut, lehenik eta behin, estrategiaz eta ez guziontaz hitz egiten dugunean, lehenik eta behin lehenbiziko lana dugula ohartzia, behar horretaz behartzia, ez begirada kritiko hori, bueno, ezartzen laguntzia edo lortzen laguntzia. Kontzientzia hartzea. Hori da, kontzientzia hartze hori, ez dela. Eta kontzientzia hartze horretarako baldintza objektiboak edo lortu beharko dira, ez? Intersubjektibitate berriak sortzeko azkenean, ez? Zu nirekin, ni zurekin, elkarrekin zerbait egiten aldugula, ez? Horretaz ohartarazteko kontzientzia hori ze beharra, eta gero, ez? Ba, lortzea hor zubitxoak, sareak ere ikitzen, joatea pixkanaka, pixkanaka. Egia da, aldika, ba gaudela, ez? Konfort, ez, ere muietan bakoitza bertan goxo gurean, eta ez diogula ondokoari gehiegi begiratzen. Eta nik nahiko garbi dut ibilbide luze honetan, ze bueno, egia da, ba igual gauza batzuk behalako batean lortu zitezken, ez da, hola, masa kritiko handi bat eta herri honetan lortuz gero, ez, kontzientzia hori hartu duena, eta ez, begirada kritiko horren arabera, ba, hasiko zena hezkuntza sistema, ez euskal hezkuntza sistema baten alde, lanean. Baina badugula desberdinen artean, ez? Bidearen puska luze bat elkarrekin egiteko modua. Izan daiteke, ez? Momenturen batean, baina badago bide hauniz jorratzea elkarrekin. Eta iduritzen zait, oi lortu behar dugula, ze pentsatu gabe zubiaren bertzaldean ez dakize panazea edo zer dagoela, ez? Pentsatu gabe horretan gehiago prozesu horrek berak, ez? Nola berastuko gaituen elkar ezagutza horrek eta bai, garrantzitsua nik horrela irudikatzen dut ez bide luze bat, ez? Hor bukaeran egon daiteke, ez? Amestutako edo euskal hezkuntza sistema bat, baina bidea bera ere zein aberatsa gerta dakiguken. Eta hori garrantzitsua iduritzen zaitez abiatzen hastea, ibiltzen hastea. Bai, ustut, hori dela ez, behin ibiltzen hastea, eta hor hartuko gara, ba, zein diren zailtasunak, zein diren errestasunak ere bai, nola aintzinatu gaitezken. Egia da, esperientziak izan direla, eta badirela gaur egun, ba, adibidez, ikastolen munduan badu, jadanik lehen urra batzu eman dira, baina azken finean batetik eta bestetik ari zaizkigu atentzioa deitzen batzu Parisera begira eta besteak Madrilera begira, ez? Beraz, hori da, ibilbidea egiten hastea, epe luzekoa izango dena, ez dugu bat batean dena ez dugu konponduko, nolazbait lehen aipatzen genituen distantzia horiek murriztuz joan behar dugu, partekatua izan behar du, denen arteko adostasunez egin behar den urratsak dira, beraz, emeki ingo diren urratsak, eta oinarrizko akordioekin erran nahi baita, oinarri bat ukan dezagun, eta poliki-poliki ba, goitiari buruz joan gaitezen, eta gauzak egin ditzagun, ba, jendearen plazerrez, eta beharra sendituz, kontzientzia hartuz, eta hori, etorkizun hobeago bat ipentsatzen. Bai, txirikordatuz ez, momentuz ez, itxuen gabe ez dakizein, isa edo de edo egun hor ez baten esperuan egon gabe, ibiltzen hasi eta joan txirikordatuz gure realitatea, gure ezagutza, gure esperientziak, ez? Bai, eske aberatsa behar du izan bai ala bai.